Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun froga. Pirir marimotot, Euskaraldia iritsi da, eta hor, herria metxa ikastolako laguna daude. Opa! Ni, bibote bizi izango nahi. Eta ni, motoexpress! Baina ze, motoexpress, eta ze, bibote bizi. Aho bizi eta belarri prest dira! Zer da hau bizi? Ahoa euskaraz, bizi-bizi izatea! Eta belarri prest, pribitx! Belarriak euskararentzat beti abi eta prest! Aupa herria metxa, segi euskaraz eta koloretan amesten! Gehiagorekin, gehiagotan! Ai, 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 ai! Aupa! Kaixo, ni ere Euskaraldiarekin, muxu handi bat herri ametsa ikastolako guztiei. Belarriak prest, ahoa bizi eta bihotza euskararekin. Kaixo herri ametsa ikastola, ze muzadete? Honezkero, jakinaren gainean egongo zarete aurrera eramaten ari garen erronka honen inguruan, Euskaraldia. Guk gure kasuan, ekipokoekin, euskara ez dekitenekin, hitz solteak erakusten saiatzen gara. Eta leire eta bilak hortan dihar dugu, baina garrantzitsuena egunerokotasun batean euskara entzun eta hitz egitea da. Gehiagorekin, gehiagotan. Kaixo, ni Olatz Salvador naiz, abeslaria naiz, musikan aritzen naiz, hainbat proiektutan, eta uzten diaten gauza guztietan, eta, esan nahi zuen niretzako euskara bai nire bizitzan eta bai musika sortzerako orduan oso garrantzitsua dela, aberastasun handia ematen didala, eta, animatu nahi zaituztet gure hizkuntza zaintzera, erabiltzera, gure hizkuntzan sortzera, eta gure hizkuntzarekin aberasten jarraitzera musu bana, eta, ospatu ganora euskararen eguna, eta ospatu egun guztiak euskararen eguna, balira bezala, musu bana. Haupa gazteek, askotan joten naiz herri ametxara eta jende pila ikusten detan ikurriñakin eta euskal selekzioko kamisetarekin eta ondo, nahi bat ez dute eraman, baina jakizue euskararikan gabe ikurriña trapu bat besteik ez dela. Eta horren euskaraldia dator eta denok euskeraz, baina bukatzen danean ere, bale? Zuerak azute beti arrazoia gaztiak. Jo, gaztiak beti arrazoia, joder! Kaixo, ni Markelo jaten naiz, goazeneko aktore hoia, eta herri ametxeko ikasle guztiei besarkada handi bat bidali nahi nizuen Euskaraldia dela eta. Gogoratu, egunero euskara hitz egitea oso garrantzitsua dela gure hizkuntzak bizik jarrai dezak. Animo kurtso hontan eta ondo segi. Zurea eta nirea euskararen bidea. Agur! Mezu hau, herri ametsa ikastolako ikasle guztientzat da, segi euskara zaintzen, erabiltzen eta bizirik mantentzen. Muxu, handi bat! Herri ametsako ikasleak, euskara da gure hizkuntza, gudono batzen gaituena. Guk ere pilotan, euskara dugu hizkuntza nagusia. Animatu zuek ere etxean, lagunekin, familian eta kalean ere euskaraz hitz egitea. Hitz egin euskara. Haupa herri ametsako familia hemen gaude Inogendarrok, gure diska berria sinatzen. Animatu nahi zaituztego euskeraz bizi eta musika entzunen eta animatzen bari mazarete ere egiteko. Eta hoixe, animo, eutxi! Kaixo, mezu hau herri ametsako ikasle eta eskola komunitate osoarentzat da. Mater Ontzi Museoeko aktiboko lan taldearen eskutik. Euskara gure altxorra da, beste herrietatik ezberdintzen gaituena. Arro sentitu, bizi eta gozatu euskaraz. Kaixo, herri ametsako gazte guztientzat besarkada erraldoi bat hemendik Arbizutik. Animo Euskaraldiarekin eta animo euskararekin ere bizi osoan zehar ez bakarrik euskaraldian. Egurra eta segi hor, eutxi behi.